hainbeste gai hartuta gero, hainbeste pertsona entrevistatuta gero, zein esango zenuke izan dela gogorrena edo? Irten zitzaidan Mikeleri esatea, ze ausarta zaren, ume zinela esan zenielako gurasoi, naizela mutila, neska naizela. 22 urterekin Jerusalenen nengoela irten nintzen armairutik. Etxetik urrun, Gazan ezin dugula sartu eta bertatik bertara guk geuk ezin dugula kontatu. Ze oso nahiku gabizela berbaitzen honi buruz. Ez dakit hitz egiten ari gara eta hori ez da gutxi eta ni asko emozionatzen naiz. Zinemaldian, Bilboko jaietan, kirol txapelketetan, Palestina gogoan izatean nik uste oso garrantzitsua dela. Zelaku da gerra erreportari bat. Hildakoak besterik ez dituzu ikusi han eta hemen Haitiko lurrikaran, Parisera iritsi eta ikusi bizitzak aurrera egiten duela hori enkajatzea da pixka zailena. Misil batzuk hasi zian eta zuzenekoa berehala kontatu, bukatu, eta bunkerrera. Eta bunkerrera sartzerakoan, lankideak txaloka. Momenturik onenean egin duzu justu misilak erori direnean. Biste egitan, zein den lan egiteko modua, ez? Palestinan baldin badaude 5 heriotza, ez dela kontatuko. Egun badaude, bai, hor delako albiste. Hildako umeak gurasoen eskuetan, besoetan, eta behin da berriz egisten dira. Irudi guzti hauek ez ote dute ikuslegoa anestesiatzen. Gain informazioaz gain, fake newsen kontu. Inoiz baino Zalantzan informazio jartzen gehiago da. daukago, eta inoiz baino desinformatuago gaude. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. Kaixo, zeitzi zer moduz Hola. zaude. Beste Zue? egun bat. Hola, beste egun bat. Lago nekatuta, ja. Neue bai, Kari. Baina, bueno, zelan zakari? Nekatuta, baina ondo pozik beste egun batean hemen gaudelako. Ez dakit zuek zelan zau esan bizi izeten gara jau, baina nik ontsen biot, armairu aldaketa. Oi, bada garaia, eh? Bada garaia. Eta kriston alperguri motostez, ez dakit zuen kasun, baina nire kasun dana garajin dauket, kartoizko kajetan, eta orduan biot, kartoizko kaja gora igo, armairu bai. dauketan dana, eta sartu. Gainera, batzuk erdibidin gatzen di. Ze igual, ez dakiz zeniki, aldo tipini, ondino. Ez da izein, ez dakiz, bueno, hori dana, bixerren biot. Bakizu zer egin behar dudan nik? Zer? Arropa oparitu. Neupe bai. Hartu Neupe bai. arropa eta eman, edo Bai. bota, edo dena delakoa. Baina, osea, daukat arropa kantidade bat, Neupe bai. ez da normala, ez da Lasai sanoa. motoste. Nik onartzen dut arazo bat daukagula oroar gizarte kapitalista honek daukala. Baina eske ez dakiz ere egin. Osea, eske ja ez zait sartzen ezer gehiago. Ez zait galtzerdi bat sartzen. Ez que neuri bez, eta onartzot, amorre motoste, baina onartzot askotan kriston kapitalismoan alabindazela neube, eta dauketela erropi, baina sobran. Eta bai, egonitzen aurrekun pentsetan erregaleti. Jente asko egiten du adibidez, armairuan pieza bat sartzen den orduko, beste bat atera. Ja. Baina Baina eske hortan nire erropa batzuk indeuket olan... Kariñoa, apegoa, bai, Ziguel, total. batzukin esatot, honaz junitzen, imaginau, ez da inora. Gaina, akorda bitxatez beti, esatot, imaginau, hau nik isau, oindala 8 urteko 40 minutu Total. rokaro neban. Niri kuleroekin pasatzen zait hori. Be bai. Ez dakit zeba, baina, ai, kulero hauek Ai. eraman nituen, ez dakit ze eventotara eta zortea eman zidaten. Ez zorte sexuala, osa diot, zortea. Baukezu suerte duntan gaiko? Bai, Neupe bai, bai, bat. bai, bai. Bat dauket. Bat, ze koloretakoa da. Gorrixe. Bai. Hori tangioi ipintxoten bakotxin, nire bizitzan argin bat bizten da. Esango dizut gauza bat, badakizue historio hau, Zer? Txilen egon ginela, Erasmusean. Bai. Eta bertan sorgina batek esku erakurri zigula, Bai. agustia Eta bai. gauza fuerte bat esatzule. Niri sekulo etxate azten esatzun gauza bat. Bai, nire parejei ez dio dana esaten, bide batez ere esaten. Normala. Bada. Bueno, vale. Kontua da, testunguru hortan, gertaera hortan pasazela, sorgina horrek gutako bati, bueno, lagunetako bati esan ziola, jarri bar zituela galtzontzilloak buelta eman da. Ez dut izena esango. Ez badak Ze de hecho, pertsona hau ere pantailan ikusi dezakegu. Bai. Hola, pesta moduan. Baina, sorginak hori esan zion, kaltzontzilloak buelta eman da jartzeko. Benetan. Pues pertsona hau egon zen, 3 urtez, duela gutxira arte, egunero kaltzontzilloak buelta eman da jartzen. Osea, buelta eman da, ez ipudiko Idulesta. aurrera. Bai, Idulesta. Idulesta? Bai, markin lonan esan da. Bai, atzeko zaurrera. Hostia, ze ona. Idulesta. Eske,
Ez deuke... Akzio horrek ez dauka. Karo, markinen bai. Idulesta. Bueno, ez, euskeraz da idulesta berez, Bai. edo markinen. Idulesta? Idulesta. Bueno, hau nik isau, holan, da idulesta. Etiketa kanpora. Hori da. Horrela. Osa ez, al revés. Bai. Pues egin zuen. Baina hori zetako zan, suerti... Zorte ona, eukitzeko. enbidia kuxatzeko, energia txarra kuxatzeko ez dakizter. Zuek, aurten bezlan ikusto zue, hau ja, komentetan gau ezela bideo bat ez dinotzu, ez lan ikusto zue itxen bogu, aurrek urtin behi genuen, malde oioak entzeko rituala. Igual aurten malde be- oiorik, tia. Ez, baina igual aurten behinen bigu, denbora aldixei suertimoteko beste ritual bat. Ze basatzen dugu malde oio? Ba, Eta ez malde ojo. arrosaliko lan zaen da belako. Ah, vale. Malde Ez que oio. malde oio ematen du malde... De hoyo. Claro. Por cierto, ni nabilela... Beti zabiztia. Ez, temporada oso ona izan nuen. Bai. Bai. Bueno. Eta aste hau... Exagerau, Bai, Idorreria. Na, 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 na. Vale, zizan falzen nuen. Ez, hoxe, proposatzot zuetela denboraldi honi suertimoteko eta superrondo juteko, zortea traitzeko rituala aldugu lehin. Zein? Ba, ez dakit, aber, bat opa bengo bat TikToken, o nun, dainin. Arrautzenak ez zigun askorako balio. Ez, eta gainera hori izan malde oioak entzeko guk ez daukeu. Ez daukeu. Pentsau ez daukegule, orduan beste bat, ba, vibra honak atraitzeko bat, adibez, aldugu ikusi, eta sare sozialetako inginke. Vale. Ze basaten genuen malde oioa geneukala, iaz, hasieran? Ixe kapitulo bigaldu gendu zen, Madrilla eskatu biherri segendun bat, Hostia, egia da, neska. gaina san kriston potenti, Hala. gonbidatu hori Fermin Muguruzan atala zan. Hala! Ze fuerte. Eta ze atal zan besti bat Daukat zan. supermemoria txarra, Gero, gure lehenengo atala aurreko urteku ezin izegendun emiti du, pertsona horrek deklarazio batzuk izitzuzelako etxakusuna gustau, Bai. Editatuta zegoen. Alex Sarduik. editaute buena. Esan gau ya, ala, venga, Bai, esaz es que a ver, es que pista gehiago ezin da man. Bueno, sin más. Zer geixa pasabakun? Kamarak itxaltzen. Kamarak itzaltzen ziren, gonbidatuek askotan kantzelatzen ziguten egun berdinean. Bai. Bueno, Negativ. pasauzin... Malde, oio literal. Basauzin gauza batzuk, eta gu heldu ginen ondorixora, malde ojo bagunkela, ordun arrautzen rituala gendun. Bueno, neurri baten berezken duzkun. Zeurtarrietik aurraia etxakun beste ze pasau. Jarri dezakezu bideoa hemen oian, volumenik gabe, baina ikusteko, porque eske... Bai, bueno, ginen Ez gu dakit arrautza jendeak hor dakien. kanpun, arrautza bat hartu holan. Tanir zier, pasea gendun. Eta, bestalde, a ber, gaurko gonbidatuai buruz. Bai. Gaur egongoa, 3 kazetari. Gaur egongo gara urranditan. Urranditan, karo. Urranditan eta Ito egingo gara. Edo igeri egiten jakingo ba dugu. batek daki urranditan bustiko da edo ez. Ze galdera batzuk eta gai batzuk bai izango di, bueno, atabidinek bierrezkuk, baina Atabidinek pixutxuk. eta uste dut bera dela, bueno, Euskal Herrian pertsona proposenetako bat, ontaz hitz egiteko, ez dute Bai. beste kazetarien lana Ez egixe da, baina. infravaloratu nahi, baina egia da, ba, bueno, figura ezagun eta importantea dela gure artean. edo Eta ez izan dela. bakarrik, gaixai buruz ondo dakixelako, egon dalako bebai, eremu klabe batzutan, gaur beran ikuspegi xemoteko eta beranetik kontetako kazetaritzei buruz. Hori da. Guk titulua izan badaukagula, baina Titulu baukeu. Masterra bai, nik ez. Kare hondi ez tozo intefeni. Ez. Ez nuen egin. Kari egin. Zertarako? Baiake izun kurtzo oso bat, tia. Bueno, bai, egunen batean entrega... Ze baitza egiten dut horre. Konturatu zara. De repente, momento baten duda biot, ia zuaz Gremlin. nauen, o sorgin aspertu az nauen. Gremlin. Bueno, masterra egin nuela biok eta nik TFMA ez duen entregatu, baina justifikazioa eta esplikazioa dauka, gaizki, eginda, hori azteko, baina eske proiektua mala, esan behar nuen, master amaierako lana, zen, hau, podcast proiektua. Egixe. Ba, orduan superrerez daukezu, kari. Ez, porque nola urte batetik bestera edo hilabetetik hilabetera gauzak aldatzen ziren, niri bola egiten zitzaidan, como eguneratzea aldaketak une oro eta gaur egun zer da podcasta, eta
Osa, a tomar por culo, osa, lana badaukat, jazta. Ja, Osa, ja, master hori honek ez begixe dit da. lana emango. Hori egixe da, alan dabe, Eta nire gainera duida. pagatu egin bar zen. Pagon bida mala entregeti. Mala entregatzeko, eta nik gara hartan ez neukan Sosik. Ez neukan. Xoxik, ja. Aintzane da zure tutori. Bai. Aintzane Jatorra. musitxu bat. Entzuli da, ez? Ez dakit entzulea den, kontaktuan harremanetan gaude, eta de hecho abenduan EHUtik pasako naiz, berari esker, berak mai inguru batera gonbidatu nagoelako. Baitxu. Beti bezala, eskaintzane beti akordatzen da nitaz. Karo. Eta Ez oso que gaizki zu ez akordetan zure malaz, baina bera akordetan da zuaz. Eta nire malaz ere akordatzen da, porque hace burua usteak, Bardin da. Enpresa batean gaur egun aitziber nahi badute, ez da malagatik izango, bale? Bi petxitagoen gatik da. Ez, broma da, bale, sexualizaziorik gabe. Vale, bueno, listo, ya está, momento surrealista hau da gero. Ez du noten espero. Ese no, espero. Eta orain de repente Xabier Madariaga hemen. Hala. Vale, momento surrealista hau da gero. Xabier Madariaga ipasamo gotzu, baina aurretik entzularen galdera. Ai, egia da. Naia Rodríguezek bialduzte, Naia Rodríguez, claro, nire ezagune da, normala, betiko mau nire ezagune dileko, mesedez entzuliok bialdu galderak. Zer iso ipintzen naia. Mendigatzen. Guazen entzutan naian galderi. Hauki tipo pare bat galdera eta seguntxako. Alde batetik zuen pertsonalitatien oinarritute ze animali uste zuie sariela, eta beste alde batetik ze animali baino intxar gizau uste zuie dako zuiela. Agur. Ai, naia, Naia, eskerrik asko. Ez que zelako magian, musitxu Bai. bat bermiora, bermioku data naia. Apa bermio. Aupa bermio. Gero erantzungo gu galderi, eta oin atalaz jungoa. Baina aurretik aitzi... Egiturarekin gerraituko dugu. Bilbokoa da, baina Nafarroako unibertsitatean eta Lancasterreko unibertsitatean ikasi zuen. 2001an bekadun hasi zen Euskadi irratian, eta geroztik telebistan zein irratean lanean ikusi eta entzun dugu. Albistegiak, erreportaje gintza, gai sakonak lantzen dituzten saioak, Jerusalenen, Madrilen eta Parisetik ere igaro zen. Eta bere kazetari lana aski ezaguna da gure artean. Urranditan sakontzen den jakiteko podcastera gonbidatu dugu bera, Xabier Madariaga Idiri! Ongi etorri lehenengo aldiz benetan, Sabisa. Xabier. Oso ondo, eskerrik asko gonbidapenagatik. Oso Zuri gustora zuekin. etortzeagatik. Batetik hamarrera aurkezpen hau, zenbateko originaltasuna du, edo zenota jartzen diozu? 9. Bai? Eta batetik amarra podcastai? Oso ondo, errepaso ederra iniuzu, Bai. Xabier, hasiko galdetzen zelan zau esan zu, momentu hontan edo denboraldi hontan, zelan sentitzeza, zelan za? Ba, ondo, gustora, nahiko gustora. Bai. Etxean ondo, eta lanean ere ondo, eta esango nuke gustora nabilela, bai. Momentu hontan... Erronka ederrekin etxean, nik uste, bitxikirekin. Bai. Gogorra, Bueno, egingo litzaidake. Gustora egiten da zerbait da, baina bai, erronka potoloena etxean igual. Bai, Momentu hontan, lanari dagokionez, zertan zabiltza? Ba, oaintxe bertan, irratian erredakzioan, eta laster hasiko gara urranditan berriak prestatzen. Ole, bale. Eta ez dakit beste krimenaken beste denboraldi bat mesedez. egun hasiko, bai. Mesedez. Eta hortan, hemendik eta bestetik egiten. Vale. Xabier, ikusten eman zure bideo bat, esate zendule, niri be irakasle gainera iguela esaztien, zetako ingo zu kasetaritza, ez dakiz zer, eta super argi zeunkela, Bai. hain argi, 22 urtaz, de repente, Jerusalena jusinela. Bai. Eta gaina, baukat historiako irakasle bat, beak esaten diana, beak gogorazten dit. Bai. Ez dakit, batxillerren nengoenean, esaten nuela nik gerra kazetari izan nahi dut. Bai, hain Nik ez du gogoratzen, baina berak esaten zuen zerbait da, eta gogoratzen zuela, hori esaten nuela klasean. Egia da, hasiera batean, oso txikitan, mediku izan nahi nun. Baina iritsi izan klasera, horrelako bakizue, gibela, bihotza eta ateratzen zaion horietariko patxi deitzen genion gut. Bai. Patxi. Eta iritsi izan patxi gelara, eta sartzen zitzaidan hotzikarekin, esan nun, ez nik mediku ezin dut izan. Eta orduan, oso gazterik ja, kazetaritza. Sartu zitzaidan buruan, eta gogoratzen nun, jolasten nuela teleberriak eta gaur egunak egitera gelako mailan nengoela. Nork ez du egin, Ja. Bai, gelako mailan, hortxe. Ana Blanco neukan orduan buruan, bai? Eta ni Ana Blanco nintzen, nire maiortan, eta imaginatzen nuen hori. Gero ere, grabatzen dituen Radio Euskadiko albistegiak grabatzen dituen, eta
eta hoiek grabatu, danak transkribitu, eta gero errepikatzen dituen. Bai, Wow, eta horiek grabatzen dituen, bai. Eta horietariko zintak ez ditu etxean aurkitu, baina hori bai, hori amak beti gogorazten dit, bai, gero berak entzuten zituen. Bua, Xabier. Jope. Nik kasetaritza ikesiot bebai, eta nik bokazio handixo ukiot bebai beti, baina sekulo etxaten okurri duko, 22 urtaz, de repente, ez dakit, gerra kasetaritza, zelan atrebitzeza, olako, bueno, egoera gogorra bada berez. Ez nuen horrela ikusten, ez nuen gerra kasetaritza bezala ikusten. Jerusalen zergatik, karambola bat izan zen. Errepasoan esan duzu, Lancasterren ibili nintzala Erasmus bat egiten, erresuma batuan. Eta, klaro, nere buruan orduan zegoen lehenengo aukera Londresan. Ze Lancasterren nengoen bitartean Euskadi Irratirako korrespontsal lanak egiten ibili nintzen. Ez? Eta orduan, Erasmusetik itzuli eta burura etorri zitzaidan lehenengo gauza izan zen, erredakzioan ez, baina erredakziotik kanpo, korrespontsal lanetan ikusten dut nere burua edo gustatuko litzaidake. Eta hori, Londresen nere lehenengo aukera, baina hartuta zegoen. Eta pentsatu nun beste leku bat, Jerusalenek badu interes informatiboa, eta zergatik ez, eta nere burua aurkeztu nuen hortarako, eta esan zidaten, baietz esan zidaten. Hasieran kronikak irratirako, eta gero hasi zan telebista erosten. Eta egia da, nik ikusten dituen handik berriak ematen zituztenak, garai hartan Angela Rodizio, gogoratzen dut handik zebilela, eta pentsatzen nun, handik baldin badaude ere eguneroko bizitza izango dute. Eta hori, urrunetik pentsatzen duen zerbait zen. Eta gero, bertara iritsi, eta egia da, gatazka zona batera baldin bazoaz ere, beti dagoela eguneroko bizitza. Eguneroko bizitzak egon behar du. Eta askotan, nik uste egin dituan lanetan beti saiatu naz pixkat hori erakusten. Iraken gerra izan eta urte betera tokatu zitzaidan, Jerusalenen nengolako, gerraren urte hurrena salata, Iraken 15 egun pasatzea Bagdaden. Eta nire obsesiotako bat zan esatea, gerran dagoen herrialde bata, baina hala ere unibertsitateak nola funtzionatzen du, egunerokoak nola funtzionatzen du, erosketak egitea, edo ez dakit, egunerokoa nola eramaten dute aurrera, pertsona hauek, eta egiten dute, zerezke bestela ez ginak ebiziko, eta gai gara, egoerarik txarrenean ere, eguneroko normal bat, aurrera eramateko. Ez que egin behar da, diot bestela, bizitza ez Hori dira da. gelditu. Hori da, bai. Osea. Eta ez da gelditzen. Eta gero egia da ere, baldin bazoaz gatazkaleku batera, gerra fronteak ematen dizkizun aukerak, oso mugatuak diala, historio aldetik esan nahi dut, variedade aldetik, oso mugatuak dira. Eta da heriotza, suntxiketa, eta askoz gehiago igual ez. Baina hortik pixkat alden du, eta nola ateratzen duten bizitza hori aurrera gatazkan dagoen herrialde batean, horrek nik uste interes handia duela. Eta oso historio politak irten daitezkela hortik. Eta adibidez, 22 urterekin. Ez que hori zadonik. 22 urteko ze pertsona bidaliko lukete albistegi batzuetatik. Enin duten bidali, ni joan nintzen. Bueno, zu joan zinen, baina adibidez, ni ere bekadun egon nintzen informatibotan telebistan, eta nik ez dut imaginatzen neure burua aurkezten, eta haiek, bai, venga, segi, ez dut imaginatzen. Eta bueno, gainera, nik Gaur egun. seguramente etxin esango baneu, etxin entzungo neuken erantzun nebe izango litzake, malen, ez tozu naixa beste leko baketzu hau bat, ez dakit ba. Ja, etxearte. Nire amak bere ala esan zian, ez zian trabari jarri, esan zian, benetan ondo pentsatu duzu, eta bai. Eta, claro, san 22 urterekin, eta korrespontsaliako esperimentuak espatzuen aurrera egiten, beste zerbait nahi nuen egin, denbora aprobetxatu. Ze, claro, ni joan hasieran irratiko kronika batekin egunean. Ja. 30 euro egunean. Orduan, ni joan telebistak, albisteak erosiko zituen esperoan. Baina hori gertatzen ez bazen, zer? Enuen nahi denbora Osa, zugu zinen, ezertarako ere ez joatea, ez? ez firma orduko. Bai, etzan, ezer firmatzen zan, freelance moduan zan. Orduan. Bai, baina dinot jakin barik edo, bueno, Eta hitzartu barik. horrexegatik hartu nituen kurtso batzuk unibertsitatean, han ere. Vale. Gutxienez, esateko, gutxienez zerbait ikasi dut. Bertako egoera, ekialde hurbileko egoera politikoari buruzko kurtso batzuk, eta bueno, probetxuzko zerbait egiteko,
baldin eta korrespontxaliak aurrera egiten ezpazuen, baina azkenean egin zuen aurrera eta 3 urte pasan nituenan, bai. Eta politenak, Osea, bai, karrerak profesioak eman dizkian urterik politenak. Bai, oso politak. Batez ere, han sortzen zen giroagatik, beste lankideekin, familia txiki bat egin genuen, oraindik ere mantentzen duguna, erlazioa mantentzen duguna, eta oso gustora. Zelaku zanan, dinot egun bat adibidez. Oso normala, Jerusalenen oso normala, bai. Goizean goiz esnatu, eguneko albisteak errepasatu, eta erredakziora bidali ze aukera dauden, egiteko ze aukera dauden, eta baldin eta esaten baldin bazuten bai aurrera albiste honekin, albiste hori landu, eta eguerdiko albiste egitarako, eta gero agian gaueko albiste egitarako, bai edo ez. Eta bestela, denbora librea geneukanean, gure artean, esan dagoa, kazetarien arteko oso familia enpastatua sortu genuen, goratzen dut Radio Nacional de Espainiakoakin, behazan nire ama modukoa, eta berak deitzen ninduen, ez dakit, egun batzu pasat esatzen zian, seguru ez duzula bero jan, ez dakitzen bat egunetan, etorri zaitez, etxera dilistak prestatu ditu dela, eta joaten nintzen, eta Katalunia radiokoakin ere horlako giroa bera osabazan niretzako, eta, ni txikiena nintzen gainera, 22 urterekin, egia da, zonalde hortan senior asko, erredakziotako senior asko jaten diala, ez? Oain, ikusten dugu Mikel Aiestaran handian, eta klaro, ni iritsi berria, 22 urterekin, eta izan genituen ere eztabaidakean geundela beste kazetari batzuekin eta esaten ziatenak. Claro, Xabier, ezin dena da, karreratik irten eta bihotzirekian, medikua baldin bazara, bihotzirekian urrengo egunean ebakuntza bat egiten egon, ez? Hori esaten ziaten. Eta nik esaten nian, igual ezin da, baina nik nire bidea hemendik hartu dut, eta oso gustora nahi naiz, asko ikasten nahi naiz, eta listo. Eta agian arrazoia daukate. Seguruenik bai, eta han joan behar da, seguruenik eskarmentu handiagoarekin, baina bain denborakin ikusi duan zerbait da, ez? Nik 22 urterekin nire bidea egin nuen. Baina eskarmentua jaso zenuen, ez? Bai. Eske bestela, ez dut inoiz ikasten. Eta ez da mutzen, imaginatzen. Naiz da mutzen, errepikatuko nuke, bai. Urte honenak esan. Modu bat dabe bai, bixotzi irekixen opereti ikesteko etxatzuleko beste gatzen, olako eremu baten gainera. Eta gero, ez garela medikuak. Hori da. Ez dago inoren bizitza gure eskuetan. Gure lana oso garrantzitsua da, eta jendeari gauzak bere lekuan jartzen dizio, eta jendeari laguntzen dio mundua ulertu eta bere erabakiak hartzeko. Ez? Horretarako gaude, eta horrek erantzunkizuna handia dauka. Baina ez gara medikuak, eta ez zaigu inor hilko kirofanoan hori egitagatik. Ez? Beraz, nik uste... Bai, errepikatuko nuke. Gerra eremuetan informatziaz gero hitz egingo dugu, entrevistaren bigarren partean. Nik orain, sekulako interesa daukat da urranditaneko lanaz. Osea, galdetu nahiko nizuke, hainbeste gai hartuta gero, hainbeste pertsona entrevistatuta gero, zein esango zenuke izan dela, zuretzat gogorrena edo zure pertsonak gehien sufritu duen gaia edo gonbidaturen baten historioa. Ez que ikusi zaitxugu gainera zu unkitzen nahiko saiotan. Bai. Bai, baina jendia azkenean, eta hau askotan esaten dut horrela delako, jendia kamera aurrean bilusteko prest etortzen da, eta bilusteko literal, ez? Ze Mikele Grande batek kontatza izunean berak dutxan zer sentitzen duen bere genitalak ikusten dituenean, eskertuta gauden, horrelako zerbait kamera aurrean kontatzen duelako, ez? Eta Zarauzko Anak kontatzen digunean, nola duen elarekin, berak jada pentsatu duela eutanasiaren aukeran, eta bere senarrak ere, eta klaro, horiek ez dira, normalean edozeinekin kalean edozeinik kontatzen dizkiozun gauzak, ez? Eta urranditan bezalagoaz, eta jartzen dizkiegu kamera, aurrean jartzen diogu kamera, eta prest daude, barne-barneko guzti horiek azaleratzeko, ez? Eta beraiekin ikasteko prest gaude, eta orduan, erraza da unkitzea, eta politia ere bada, ez? Zergatik ez unkitu, eta zergatik ez atera zure parterik pertsonalena, gero beti editatu daiteke, ez? Hemen ere editatu daiteke. Eta orduan, nik uste izan dudan gauzarik onena urranditan saioan dela, hori, askatasuna ematen diatela, nik gidoi bat daukat, ez? Erredakzioak prestatzen duen gidoi bat daukat, eta hori errespetatzen saiatzen naiz, azkenean hor lan bat dago, eta claro, galdera horiek zerbaitegatik egin behar dira, gidoiak exigitzen dituelako, edo zerbaitegatik erredaktoriak pentsatu duelako hori egin behar dela, eta egingo dugu. Baina gero, usten didate, hortik joaten, nik nahi dudanera, eta pertsonalera ere joaten, eta etortzen.
eta gero erabakiko dugu, egiten danean mosketa erabakiko dugu. Horrek zerbaiterako balio duen edo zuzenean zaborretara doan, ez? Goratzen dut adibidez, Mikelerekin, niri irten zitzaidan, hau, imposiblea da erredaktore bati irtetzea, ez? Baina irten zitzaidan Mikeleri esatea, Mikele, ze ausartazaren, zuk deuzkasun nerabe izan daia, edo lehenago ume zinela esan zenielako gurasoi, naizela uste duzuena, naizela mutila, neska naizela, ez? Eta ni, 22 urterekin, Jerusalenen nengoela irten nintzen armairutik. Etxetik urrun, bestuta, nire bizitza montatuta, eta bueno, hor nengoela, gabon batzuetan, amarekin kafetxo bat hartzen, eta ama, mutila gustatzen zaizkiala, ez? Eta hori irten zitzaidan, nire alde pertsonalagotik egontzan eztabaida ere. Horrek balio du, ez du balio, oso pertsonala da, interesatzen zaigu, ez zaigu interesatzen, eta azkenean, pentsatu zuten. Bai, honek aportatzen du, historian... Izatearra da. Bai, eta historian laguntzen du, kontatu nahi dugun historian laguntzen du, eta sartu zuten, ez? Baina horrelakoak egin ditzaken nahi dituan guztiak, eta gero erabakitzen da, bai edo ez. Horregatik ere aukera daukazu, hortarako, unkitzeko, eta sentitzeko, eta nahi dut hori izan. Eta nahi dut hori izan, Jerusalenen nagoenean ebai, eta aurrean daukadanean seme alabak baitu dizkioten ama bat, edo seme alabak hil dizkioten beste ama bat, ez? Eske bestela, ez baldin gara horrelakoa, ze gara robotak. Hombre, de hecho, esango nuke, saioak ez lukela funtzionatuko, horrela Ez pare gori, hori da. Bai, izango da. Funtzionatu behar bada bai, baina, bueno, Eta gainera, zentzu horrek asko aportatzen diola saioari bera. oain dagoen iarekin, espaldin badiogu pertsonala den zerbait ematen pertsonalagoa, edo gizatiarragoa den zerbait puntu hori ematen gure lanari, inteligentzia artifiziala etorriko da laster, eta erditik kenduko gaitu. Ja, total. Nik dauket kuriosidadi jakitzeko, telebistan ikustu guzen elkarrizketa horrek, harina eurekin imaginetot pilo bat berbaingo da bela redaktorik, baina zer, heltzen da, protagonista bat heltzen da, eta grabetan astezari eia, o lehenengo zuaz kontakto badauke, lehenengo zuri konteotzu, zelan izan da prozesu hori? Segun, dana da oso, segun eta zen olako elkarrizketa den, zer, erredaktoreak badaki zer emango duen, zer ez duen emango, segun eta ze pixu hartuko duen saioan, egon gaitezke berarekin, igual lehenago ere gelditu eta lasaitu, eta batez ere esan, ze askotan ere igual ikusten zaituzte pantailan beste aldetik, eta Xabierrek pixkat, imponitzen du pixkat, ez? Xabier kamaran beste aldetik ikusita, eta nahi zaitu ezagutu pertsona ezagutu nahi dute. Eta egite duzu hori, eta esate jezu, hemen ez goaz inor harrapatzera, hemen goaz kontatzea zuk nahi duzuna, zuek egiten duzuen moduan, ez? Baina jendeak askotan medio ezagutzen ez duen jendeak hori ulertu egin behar du, eta hori ulertarazi egin behar zaie. Eta orduan batzutan badaude horrelakoak, ez? Kontatuak izaten dira horiek, baina bai, egiten dira horrelako kontaktu prebioak, bai. Badago, eta ja bukatzen joateko jane, falta zaizun gairik, edo ze gai gustatuko litzaizuke hartzea, edo zerk pizten dizu sekulako interesa adibidez, urranditaban batean jorratzeko? Oain, egon nintzen denpora asko honen atzean, oain ez zaitu urritzen zein falta zait, baina bai egon ginela baten atzetik denpora asko, eta ez zuten ikusten, jefeek ez zuten ikusten, eta azkenean egin genuen, eta orain Maspalomas dagola hor bolo-bolo, bai, nagusitan, sexualidadea nagusitan, ez? Eta azkenean jorratu genuen, eta bazen gai bat nik neukana jorratzeko gogoa, eta oso interesantia iruditzen zait, eta oraindik ere besteren bat ere egingo nuke honen inguruan. Bai. Nik Maspalomas ikusteko kriston gogoa daukat. De hecho, hau emititzen denean ja ikusi dut. Nike bai. Elkarrizketatu genuen guk Urranditan, 70 urteren buelta hortan. Hori gaztea da. Eta 70 piku. Buelta hortan kontatzen zizkigun Korte Ingleseko aldagelatan zituen abenturak. Paisera! Ekarri behar duzu egona. Bai, mesedez. Euskera daki? Bai. Hona etorri behar duen. Pasako izuegu kontaktua. Ai ama. Ostras.
Vale, perturbatu nahu apur bat, Bueno, aventurak. Zebotatako aventura, claro, es que ez dakigu. Kontaktetan mogu kontaukozku. Vale, elkarrezketian lehenengo partia zamaitxuko eta Rosalire goiez. A Rosali, gastroenteritisa baino kerragoa den robot. Bueno, bueltan gaeta orantxe daukagu a Rosali. A Rosali da, gure kolaboratzailea da robot bat, eta ez du zentzuarekin ezer esaten. Hau bai dala IA, inteligentzia artifiziala. Bueno, honen atzean pertsona bat dago. Vale. Baina ez dugu esaten sekulo nordan. Sekretua da. Kai iriso, kaixo, xabito, xabitito zelaik, zamalaria gito bonitito. Espero txatxi piruli zaudela, te eramo nire azukrito koskorra. Super koskor zaude, nahi duzu izan nire mosolo? Nizango naitzure Eloixa. Kari zepozik hemen zaudela, jos, gori jarri naiz eta guzti. Bakarrik gauza bat esango dut. Urranditan nire programa favoritoa izan da beti, eta zu sekulako kazetaria zarela uste dut. Eta enago pelota egiten. Que me gane el polígrafo de Conchita. Ua jajajaja. Bueno, en fin. Kazetaritzaz ari garela garrantzitsua da galdetzea Palestina jasaten ari den genozidioaren inguruan. Zure ustez, nazioarteko edabideak Palestinan gertatzen ari dena modu bidezkoan ordezkatzen ari dira. Eta tokiko medioak? Zer narratiba diran nagusi? Bueno, txatxipiruli, baina horretak Ala, venga, hori iztotzu. Bueno, nik uste badaudela medio batzuk bai, ari dela jorratzen behar den moduan, eta beste batzuk ez zain beste. Eta egia da, dan hori mugatzen gaituela gauza berak. Eta da, Gazan ezin dugula sartu eta bertatik bertara guk geuk ezin dugula kontatu. Eta kontatu behar digute barrutik bertan dauden heroiek, kazetari palestinarrek. Eta hori da, Israelek nahita egiten duen estrategia ez duelako lekukorik nahi. Israelentzat lekukoak estorbatzen diote Israeli. Eta ez ditu nahi kazetariak, ez ditu nahi nazio batuen ordezkariak, segero guzti horiek, dia dena zerrenda batean jartzen dituztenak, hilketa guztiak erregistratzen dituztenak, eta nazioarteko epaitegietara eramaten dituztenak. Eta horrexegatik ez ditu nahi Israelek. Baina hau egin izan du beti. Ni korrespontsal nengoenean ere, han edozein herrialdetan, Zisjordaniako edozein herrialdetan operazioaren bat, soldaduen operazioaren bat baldin bazegoen, ezintzan sartu, operazioa bukatu arte. Gazan beste erasoaldi bat baldin bazegoen, ezintzan sartu, bukatu arte. Eta orain, orain, denbora guztiontan ezin gara sartu. Komunikabideek kontatzen dute, nik uste gurean ari dirala gertatzen ari dena salatzen, batez ere, sufritzen ari denaren ondoan jartzen dialako. Eta hori da uste dut tokatzen zaiguna egitea. Sufritzen biktimen historiak kontatu eta biktimek bizi dutena kontatu eta hori azpimarratu eta horri garrantzia handia eman. Ezin dugu objektibotasuna eta, erakusten dizkigute horrelakoak karreran, ez? Baina behin bertara iristen zarenean, gerra batean nola jokatu, nik uste argi dagola. Biktimekin eta biktimen alde jokatu behar dugu eta beraien historiak kontatu eta salatu. Xabier, pentseo zu nahiku gabizela berbaitzen honi buruz edo modu egokian eta zentzuri adibidez lan ikustozu komunikabidetan. Gai hontan, dinot. Delikau da? Nahikoa, ez dakit hitz egiten ari gara eta hori ez da gutxi. Eta ni asko emozionatzen naiz, ez dakit, baldin mazbaz, edozein ekitaldira eta Palestina daukagu gogoan, zinemaldian, Bilboko jaietan, ez dakit, edozein txapelketetan, kirol txapelketetan, Palestina gogoan izatea, nik uste oso garrantzitsua dela. Gelditzen dan bakarra hori dalako. Nazioartak ez du ezer egingo, eta ikusi dugu, eta hau esan hasi duela 2 urte, hau Israel sortu zenetik hasi zan, eta kontatzen dugu behin eta berriro bertara goazen kazetariok kontatzen dugun, kazetari batzuk kontatzen dugun zerbait da, eta orduan, nazioartak ez duen ez ezer egingo,
egin dezagun herritarrok, eta hori ikusten ari da, ez? Herritarren eta agintarien arteko aldea handitzen ari da. Eta, bueno, txirrindulari txapelketa bat egon zan Bilbon, eta ikusi genuen, ez? Esan zuten, herritarrek esan zuten, ez diogu alfombra gorria jarriko txapelketa bati, non, hemen Israelgo ekipo bat dagoen txapelketa bati ez diogu alfombra gorririk jarriko. Gure herrietan, gure hirietan, hori ez dugu nahi. Bueno, eta hor ikusten dugu, zelan doan herritarrak doaz beraien aldetik eta agintariak beste alde batetik, ez? Gai honen inguruan. Eta nire ustez, egin behar dan zerbait da. Gelditzen zaigun gauza bakarra delako, protestatzea eta gaiari buruz hitz egin. Eta esaten diat emagoitzean, zatoz eskolara hitz egitera Palestinari buruz, edo ez dakin nora, klaro baietz, eta pos handiz gainera, ez zaigu besterik gelditzen, kontzientzia hartzeko. Oso ados. Importanti esati, kasetarixon esku badauela zati handi bat, baina norbanakoan eskube, norbanako bakotxak amen zerrein leike. Igual jente asko esango, nik amen ezio tein ezer edo, nire adibidez okurritzeate, etortate burure, pilo bat enpresa, marka Israelaz biherrin dauezenak, edo, hor lan harreman badaukienak, horrek eteti izango litzake ekintzetako bat, edo ze lan ikustozu hori? Egin daiteke, bai, eta egin daiteke, eta boikotori hori egin daiteke, eta nik uste dut, estatuek beraiek egiten ez duten bitartean, gelditzen zaigun aukera bakarra dela, ez? 2 urte pasata gero, gerran 2 urte eman eta gero, eta Gazan hildakoen kopuruak gora egin eta gero, ikusi ditugu Europako agintariak hitz egiten Israeli santzioren bat jartzeari buruz. Baina lehenagotik ere ezin zan egin, ez? Eta orduan herritarrei gelditzen zaiguna da, bai, ahal dugun heinean, hori, erakustia, honekin, honek zerbait egiten baldin badu Israelekin, agian ez, zergatik ez. Nik uste aukera bat dala, eta bueno, ze azkenian, Israel ez du inork geldituko, ez baldin bada bere negozioa edo bere poltsikoari kalte egiten ez pasaio. Osea, hori bada bide bat, ez? Eta nik uste, hortik jo behar duela, herritarrek lehenengo eta herritarrek erakutsi beraien agintariei hori nahi dutela. Azkenean, herritarrak gara aukeratzen ditugunak, gero erabakiak hartzen dituztenak, ez? Bueno, erakutsiko diegu zer nahi dugun, eta gero beraiek erreakzionatzea, eta zentzuz jokatzea, esan ez, bueno, igual Israel ez da hemen egon behar, orain arte dituen, Europan dituen abantail guzti hauekin. Eta ja gaiarekin bukatzen joateko, esan duzu agintariek lagundu ez, eske gainera adibidez, Isabel Díaz Ayusok Madrilgo udalan egindakoa, Palestinako banderak ukatu eta, ja ez duela ezer egiten, eske ja gainera, genozidioa ez du aitortzen genozidioa, eta ez diguzten Palestinaren aldeko, edo ez diguzten Madrilarrei aldeko aldarria egiten. Atzenengun esperantza gerrek esaban ez dala genozidioa, gerri dala. Nire galdera da, ze motibo egon liteke, zuk pertsona moduan eta agintari moduan, ez ulertzeko hori genozidio moduan. Zeba edo, eske ezin dut ulertu. Egia da, Espainian duten egiten adian politikak, ez dakit beste koordenada batzuk ditu, eta nik uste hor beste gauza batzutan sartuta duela, eta hor sartzen da, behaien barne politikak sartzen dira. Eta orduan, importanteena askotan sentsazioa ematen du, politikari espainolen artean dala argi eta garbi erakustia oso jarrera ezberdinak ditugula, oso ezberdinak, ez? Eta erakustea, bueno, honek esan du Palestinaren alde, nik Palestinaren kontra. Baina gero bien jokaerak badituzte kontra esan asko, ez? Eta adibidez oso Palestinaren aldeko azaltzen denak, negozioak ditu, arma negozioak ditu Israelekin.
eta negozioak ditu bere konpainiek edo bere ministerioen konpainiak dituzte lurralde okupatuetan. Ez? Orduan, denei aurpegiratu alzaie zerbait. Eta bueno, hori, ez dakit, urrun gelditzen zait, eta askotan hitz egiten dugu horren inguruan, ze ez da bain urrun, baina, bueno, urrun ikusten dudan politika egiteko modu bat dala uste dut. Eta eskerrak. Bai, ados, Eta guztiz ados. Bai. Balen zerbait gehiago aportatu nahi duzuzuk? Ez, onaino. Osea, nik uste dut importantzia dela bai benetan zabizen hau gaixatati. Sin más. Eta higu honi buruz. Bai, eta eskerrak kontzientzia hori dagoela. Osea, azkenean, bestela, zuk kasetari moduan zoaz horrelako leku batera, eta sentsazioakin hau, ez dakit, igual 22 urterekin zoazelako ere bada, ez? Baina, ni egongo naizen urte hauetan, seguru aurrera pausua handiak emango direla, eta konponduko direla gauzak pilo bat. Bueno, hori pentsatzen zoaz, eta konturatzen zara, ez. Eta gero, helduago egiten zara, eta pentsatzen zu, ez da konpondu, txarrera egin du, eta gainera, gero eta argiago ikuste duzu, are txarrerago joango dala, ez? Beraz, gurea etxipena da totala, baina gelditzen zaigun postasun bakarra da, bueno, badagoela kontzientzia hau. Eta bueno, hor ari da, herritarren kontzientzia pixkat handitzen, eta horrek igual mugitu ezak zerbait. Ez dakit, esperantza ez dugu inoiz galduko. Bai, ez zertaroko ez da, osea... Ez, egixe da, momento baten bai ukiotela sentsazio pixkat beste aldabegitzen gabizela, edo, bueno, ez dakit, orokorrin, karo, eskatzenin, egoeri da, hori pasetan duela, danoi agertzakuz bidixuk, danok ikusteu errealidadi, danok ingin kezo zer, aldogun neurrixen, baina pasetan da. Eta jarraitzen dugu pasetan, eta pixka sentsazio da, ez dakit noraino aldogun lagundu edo... Eta bizitza, eta hori ere bizitza da, osea, eta begira, niri askotan inoiz gertatu izan nahi, zait ondamendileku batetik itzuli, eta itzuli etxera, eta esatea, hemen bizitzak berdin segitzen du. Eta ikusi dituzunak, eta pasa dituztenak, baina gero petxatzen duzu, baina eta zer egingo du, gizakiak zer egingo du, aurrera egin behar du bere bizitzakin, eta, osea, hori naturala da, normala da, ez? Baina kontzientzia hartu, eta jakin, ere, zuk badaukazula boterea erabakitzeko zeinek agintzen duen zeinek ez, mundua ulertzera laguntzen dizugu, kazetariok hori egin behar dugu, ez? Mundua ulertzen laguntzen dizugu. Eta gero zuk horren arabera hartuko dituzu erabakiak. Aipatu duzun boikota, edo botoa ematen duzunean, edo, bueno, hartu erabakiak, ze baduzu erabakitzeko eskubidea, eta bueno, horretaz baliatu, eta zure erabaki horiek joan daitezela hontan ere gauzak aldatzera. Ados. Onaino gaixe ez? Onaino Rosali? Bai, bueltan entrevistaren bigarren partearekin goaz. Zer diogu? Zer diozu? Bale, bueno, bueltauga, bigarren parte honta, eta hitzik lehen esan dabe modun, gerra ere mutako erreportarixe izetiai buruz. Ego berba, ze honek ondino sakon emoten dau. Ze zupillo alekotan egoza? Bueno, egon itzen Jerusalenen, Madrilen eta Parisen korrespontxal moduan. Eta gero tokatu zait Jerusalenen egon da Irakera joatea, eta lurrikararen bat, eta bai, egon naiz. Bai. Eta zelaku da gerra erreportari bat izeti? Gerra erreportari, nik nire burua ez daukat gerra erreportari moduan, baina gatazka leku batean egoteak edo zer daukan, lehen esan dakoa, bizitza normala egiten dugu gure parterik handienean. Eta zailena, agian ez da ikustea hango jendeak bizi dituen egoera zailak, hori ere badela zaila, baina zailena nik uste dela bizitza hain ezberdinak enkajatzea. Adibidez, nire bizitza Jerusalenen zan, horrelaxe zuekin kafetxo bat hartzen, lasai, arratsaldean, ez? Baina goiza pasatzen duen igual Gazan, istorioak egiten, bertako herritarrek bizitzituzten egoera. Claro, kontraste hori. Eta hori enkajatzea nik uste dela pixkat zailena, bai. Eta hori gertatzen da, ondamendiekin bezala. Lurrikara batetik zatoz, eta Parisera metroan urrengo egunian, eta hildakoak besterik ez dituzu ikusi han eta hemen Haitiko lurrikaran, eta Parisera iritsi eta ikusi bizitzak aurrera egiten duela hori enkajatzea da pixkat zailena. Bai, bestela
bestela bizitza normala ere egin daiteke. Baina arriskoi buruz be adibidez, osea, dinot, arriskoi buruz inok ez dotzu galdetzen, bada arriskutzu, ez da, edo... Momentuan zaudenean, nik uste pentsatzen duzu batez ere lana aurrera ateratzeko hortan, ez? Goratze dut, 2006an izan zen Israel eta Libanon arteko gerran, Israel eta Hezbollan arteko gerran, nitu bat zitzaidan Mikel Aiestaran zegoen Hezbollan Libano hegoaldean, eta antxe zian bombardaketarik handienak, Israelek txikizioa egin zuen Libano hegoaldean, baina nire tokatzen zitzaidan Israel iparraldean, eta iparralde hortara iristen ziren Hezbollak botatzen zituen misilak. Eta, klaro, misilioiek esaten ziguten, misila entzuten duzuenean lurrera bota zaitezte. Wow. Ez? Orduan, entzuten zenuen, eta 5 segundutan edo, inguruan nonbaiten eroriko zan. Eta lurrera bota zaitez, horre erortzen baldin bada, metraiak ez dizu emango lurrean zaudelako. Vale? Eta oso kasualidade handia izango litzateke, lurrean egonda, justo zure gainean erortzea. Baina nire ez itzaidan sekula ere irtetzen lurrera erortzea, eta lurrera botatzea, eta nik horrik irtetzen. Nuen lortzen. Bueno, horrelakoetan. Eta, hori denborakin kontatzen duzu, eta esate duzu, arrisku igual, pixka bat izango zuen, baina momentuan zan lana atera eta kontatu beharrekoak, bertatik kontatu beharrekoak. 4 lankideak inoaten nintzen, gora eta bera, eta ibiltzen ginen, eta etzan, ez dakit, horretan lanean pentsatzen nahi zara. Horre, igual anestesia hoitxe zaila misile, baina normaliza hoitxozu. Bai, zekero, izan ziren gogatzen dut, zuzeneko batean, izan ziala zuzenekoan geundela, eta horrelako misil batzuk hasi zian, eta zuzenekoa berehala kontatu, bukatu, eta bunkerrera. Eta bunkerrera sartzerakoan, lankideak txaloka. Momenturik onenean egin duzu justu misilak erori direnean, eta txaloka. Eta bain, denborak pentsatzen duzu, eta distantziatik eta ez duzu. Momentu horretan ez duzu pentsatzen. Lanean besterik ez duzu pentsatzen. Listo, ez? Baina, nik ala ere, esan barra daukat, ez du ala sentsazioa nere burua arriskoan jarri duan, beti mugitu izan gara seguru, eta sentitu garenean seguru bestela ez gara mugitu. Lehen kamaratzean entzulei ere esango diegu, hartu dugula gai bat, uste dudala oso importantea eta interesgarria berriz ere aipatzeko, komentatu duzu apur bat Palestinaren harira, jasotzen ditugun irudien bitartez bizi garela momentu hontan anestesiatuta moduan, edo importantzia kentzen diogula genozidioari berari ze, hainbeste irudi jasotzen ditugu zeintzuetan ikusten ditugun umeak, eriotzak eta, ja, ez garela konsiente igual... Zifra bakotxa ez dugu ja irudikatzen. Bai, horren garrantziaz eta arazoaz. Eta ere, bai, komentatu duzu ere, albistegitan zein den lan egiteko modua, aipatzen zenuen. Palestinan baldin badaude 5 eriotza, ez dela kontatuko. Egun badaude, bai, hor delako albiste. Claro. Ze fuertea den hori eta baita ere kazetariek zenolako erronka etikoak ere izaten dituzuen, informazioa emateko orduan. Claro, batez ere horrek eztabaida pizten du gure artean, ez? Ze guri ere iristen zaizkigu sareen bitartez, umeak gurasoak hilda dituztela ondoan, edo hildako umeak gurasoen eskuetan, besoetan, eta behin da berriz iristen dira, eta irudi guzti hauek ez ote dute ikuslegoa anestesiatzen, ez ote dute egiten guzti hau normalizatzea, ez? Eta gero horren adibide argia da erredakzioek duten funtzionatzeko modua. Egoera bat normalizatu egiten denean, egunerokoa bihurtzen denean, ez dugu kontatzen. Erredakzioan ez dugu kontatzen, ez? Baina hori da, kazetaritzak duen funtzionatzeko modua, normala dena, normaltasunean barruan sartzen dena, ez dugu kontatzen. Eta orduan, 5 hildako Palestinan, egunerokoa da, orduan ez dugu kontatzen. Eta non jartzen dugu maila, 100 hildako, orduan orain bai kontatuko dugu labur batean. 1000, orduan bideo zuzenikoa eta bideoa eta egingo dugu, ez? Baina bueno, normala bihurtzen dena, eguneroko bihurtzen dena, ez dugu kontatzen. Ja. Gero beste gaixetako bada, gain informazioaz gain, fake newsen kontu. Hori kazetaritzan berez bada krisi bat, zehatzenin jentik ez badau sinesten, kontetan dan hori edo zalantzan ipintzen badau,
Karo, gure berbi zalantzan ipintxeaz gain, informazioi besta heltzen, Inoiz baino zalantzan informazio jartzen gehiago da. daukagu, eta inoiz baino desinformatuago gaude. Eta dena ari dira maila berean jartzen. Baina nik uste hor paper oso garrantzitsua jolasten dutela medio tradizionalek. Eta ez edo zein medio tradizionalak ere ez. Gaina, zerbitzu publikoa egiten duten medioek. Eta hor ez naiz ari soilik ez naiz ari soilik publikoak diren medio ez, baizik eta benetan sinisten dutenak zerbitzu publikoan, ez? Ze hori komunikabideek izan beharko lukete bai ala bai, baina batzuk ez dute egiten. Eta orduan marka hoiei eutsi behar diegu, eta nik uste marka hoiek diala mundu hontan non hainbeste informazio daukagun, ez? Zerbitzu publikoa eskaini dutenak, bere ibilbide osoan zerbitzu publikoa egin duten marka hoiek hasi behar gara balorean jartzen, eta nik uste gero eta gehiago ari garela hori egiten. Ze, klaro, sareen erabilerak ere bere denbora dakar, ez? Bai. Eta WhatsApparekin ez genuen berdin jokatzen duela urte batzuk, orain jokatzen dugu moduan. Orain badakigu, niri gertatu zait, familiako taldean gertatu zait. Familiakidekin eta pixkat pertsona helduagoekin ere, nola jokatzen zuten duela urte batzuk, iristen zitzaiela WhatsAppetik zerbait, eta zuzenean danoi abisatu familian, eta orain badakite, hortik iritsi zaizkien gauza asko, diala gezurrak, gezurre interesatuak. Reenviado. Bai, eta ez dute egingo, ez dute bidaliko familiara, ez dute bidaliko, ez? Konturatzen ari dira, WhatsApparen funtzionamenduaz, eta sareekin ere nik uste, ari garela konturatzen ari gara, eta gero eta gehiago balorean jarri beharko ditugu, atzean, zerbitzu publiko urteak dituzten komunikabide horiek, ez? Eta, klar, hori guk ere, ikuslegoak egin behar duen lan bat da. Ez da, ezin gara izan, ematen digutena eta Claro. Listo. Claro, hor bada ardura bat, norberak daukena. Ardura bat da, bai. Nun irakurriot, nun ikusiot, bale, igual ez dotitzu itzun sinestu bier. Eta titularra baino gehiago irakurri dut. Eta, eta gero eta gehiago nik uste taldeetan ere ikusten dela kontzientzia hori eta berehala norbaitek berehala esaten dizula. Hor kolatu izute. Eta txarto gelitze zara kolatu baldin baizute, ez? Non informatu zara, ez? Beraz, uste dut kontzientzia, gizartea ere badoala kontzientziatzen gero eta gehiago, eta gaztetxoenek ere gero eta argiago dutela, eta honen inguruko nik uste gero eta ikasgai edo, jorratzen dela gero eta gehiago geletan, ez? Nondik informatu behar diren, ez? Kontzientzia hori nik uste gero eta gehiago hartzen goazela. Eta orain iaren agerpenarekin ere Horreko nio kaltean deixa. Iaren bitartez sortzen dira irudi batzuk ematen dutela, benetako realitatea direla. Eta oin gainera, modan ipintzen dauen komentaritxu da, nik piloa bider ikusio TikToken, igual bideo bat, esia. Eta eske gainera, hain erreala eitzen dau, eske ya ez da bakarrik titular bat aldala manipulau, ez bideo bat bebai. Bat. Bai, oza, baton bat berbetan ikusi zeinke, eta hori ez izeti egixe, eske ya zoratu inzeinke, berez. Horregatik guzti horren erdian, benetan zerbitzu publikoa egiten duten medioek dute etorkizunik handiena, nik uste dut. Ze fidagarrienak izango dira beti. Eta esate dutela hemen, eta gertukoak dira, eta bertako iturrietara jo dute, ez da edo norbere etxean, ez dakit nondik, munduko beste puntatik informazio interesatu bat eta gezurra den informazioa zabaltzen. Objetibotasunaren gaia ere hortxe daukagu apuntatuta. Kazetaria objetiboa izan behar da beti, ez? Zeiritzi daukazu? Justo Palestinan gaixen esazu. Eta egixa bertan momentun pentsagotela, objetibotasune bai, baina empatixi be bai. Baina, subjetiboak gara. Segun zego esan, oixe zuek aukeratu duzuenean, ez dakit zuek aukeratu duzuen, edo beste norbaitek ni hemen eseritzea, subjetibotasuna jartze duzue. Eta Palestinako gaixatatibe geuk aukeratu. Hori da. Aukeratzen dituzue gaiak, dana da subjetiboa. Non jartzen dugu begira da. Baina hau entretenimentuzko saio bat da. Adibidez, informatibo batean, baina albistegi batek ere erabakitzen du non jartzen duen begirada eta non ez duen jarriko begirada. Orduan hor ja subjetibotasuna dago. Eta gero ze modutan kontatuko duen eta ze modutan ez duen kontatuko, historia horren barruan zein emango dionitza eta zeini ez, eta Palestinarekin oso argi ikusten den zerbait da,
bertara iritsi eta beste lankideek, kazetariek, urteak han egindakoek esaten ziatena da, hemen zeinek dauka, sartagina helduta eta zeinek erabakitzen du zer egingo den eta zer ez den egingo eta zenbat hilko diren eta zenbat ez diren hilko. Zeinek erabakitzen du? Israelek, ez? Eta hori kontutan hartuta, goazen kontatzera historiak, zeintzuk dira biktimak, eta beraien aldamenean egon eta kontatu. Eta zuk ikusi baldin bauzu, gazte bati, ume bati, eman diotela bala batekin, zergatik kontatu behar duzu, zuk zure begiekin ikusi baldin bauzu hori, zergatik kontatu behar duzu gezurra esaten duen armada baten bertsioa. Ez terroristen bila egindako eraso bat zen, eta ez. Ze hor umeak zeuden jolasian, eta tanke batetik nahi izan dutelako tiro egin dute. Orduan, eta objetibotasuna izango litzateke hori. Bertsio bat, eta bestea. Gauzak argi dituzunean, nik objetibotasuna baino gehiago, sinisten dut norberaren zintzotasunan. Eta askotan, zintzotasun zintzoa izan behar naiz, ikuslegoarekin, entzulegoarekin, zintzoa izan behar naiz. Zintzoa nere buruarekin, eta jakin ez duala gezurrik, nik jakinda ez duala gezurrik esaten. Claro, horretarako iturrietara jo, eta informatu beharko naiz, eta ea zer dan, nik konprobatu beharko dut, zer ez dan gezurra eta zer bai. Ez? Hor lan bat dago, kazetari lana. Eta horregatik, horrek ere, hori ere kontutan izan behar da. Informatzen garenean sareetan, informazioa kazetari batengatik dator, edo ez. Segurea profesioa da. Beste batena igual denbora pasa da. Eta denbora pasa baldin bada hor ez dago profesio bat. Eta ez daki zer nora jo behar duen albiste on bat idazteko, baina guk badakigu. Orduan, kazetarien gandik fidatu. Ze jartze dute kazetariak beste edozein kontenido sortzaileren parera, baina ez da berdina. Ez da berdina. Profesio ezberdinak dira eta guk daukagu bide bat eta erakutsi digute bide hori egiten. Orduan, errespetua behar zaio ere kazetaritzari. Egia da guk geuk ere kalte handia egin diogula kazetaritzari, baina bueno. Newsek kalte handi zein dabe, hori holanda. Gero, egixe dabe bai, azten azela berezpentzean eta edozein historixa 5 pertsona diferente kontaute. Oso ezberdin ez danek, bai. Oso bertxo ezberdinak, bai. Bertzino diferentik izeleik ez, atzenin bakotxa dukelako bere barru, bere bizipenak, bere ideologixi, ez dakit, dana. Piskatez hor tresna asko sartzen di. Eta niri kazetaritzan ariketa hori egitea asko gustatzen zait. Historia bera, ikuspuntu ezberdinetatik kontatzea. Eta hori gustatzen zaizu diozu. Bai, gustatzen zaite, bai. Eta saiatzea, besteak zergatik pentsatzen duen horrela, entzuten, ez? Gero erabakiko dugu emititzetan dan edo ez, baina nire antipodatan dagoen pertsona bat elkarrizketatu eta bera nola iritsi den hori pentsatzera eta bere arrazonamenduak zeintzuk diren, niri lan hori egitea gustatzen zait. Eta gero, demagogia baldin bada, edo gorroto mezuak baldin badira, ez hori editatu egingo dugu, eta ez da zabalduko ze hor ere badago nire erantzunkizun bat. Baina elkarrizketatzea guztiz ezberdin pentsatzen duena, nik uste oso interesantea dela, eta jakitea nola iritsi dan horra. Ez? Euginen hau debatitzen behin gure hartin, eta bai, holan pentsu dugu geupe. Bueno, igual no nos ekarriko gu pertsona bat olako ze debatitzeko. Bai, zuzte. Bueno. Abisau, kusiko dugu. Neriendik fascista bat ez nuke sekura karriko, no? Ez, neupez limite batzu daz baina, dinot. Baina ez dakit, igual pertsona bat, ekintza bat eindabena, eta ez eguesen ahorrazadoz, edo ez dakit. Ja. Bueno, entzularen galdera erantzungo dugu, bueltan. Bueltan. Entzulearen galdera. Vale, aztentako entzularen galdera bidali digu Naya Rodríguezek, nor da malen? Ba, norri zengo da, nire ezagunen hile lankide zendaku, klaro, entzulik ez da bialtzen galderak, mesedez, bialdu, galderak eskatzu zuet, mesedez. Hori irratian gertatzen zitzaigun asko, Esaten genien zenitarteko, deitu mesedez. Nire WhatsAppeko lista naia dauke, gaztoen biate. Mitiko irrati formula egiten, bueno, hau da gaztako WhatsAppa bidali zuen mezuak, eta gero, bai, iratik deitu digu, bidali digu WhatsAppa, eskatu digu, justo nik listan neukan kantua. Venga. Bueno, naia, eskerrik asko galderi bialtzearen, guazen entzuta. Hanki tipo pare bat galdera dakuta seguntxako, alde batetik zuen pertsonalitatien oinarrikute ze animali uste zui esariela,
Eta beste alde batetik, ze animali baino intxar gizau uste zuie dako zuiela. Agur. Herrik asko naia mositxua bialtzatzu gamendik. Eta Xabierrek galderi irantzun. Gustatuko litzaiake zaldia izatea. Vale, baina zoze egiteko. Bueno, pues orain esango du. Zuek zertan pentsatzen zabete? Es que, orain esango du. Es que, zuen aurpegiak ikustean pentsatu dut hortan. Bai, Nire torri zaitao. Bai, niri ere zuen aurpegiak ikustean, Parkatu ze galduina. A Nien ver, ez? Nik ez dut pentsau ezetan. Dakatelak ez dut zakia, zaldiek. Bai, baina benetan esan duan bitartean eta ni zaldian dukan pentsatuta bere elegantziagatik. Baina zure aurpegia ikustean pentsatut. Adios. Zeba, baina, Vale. nik milisegundo hortan pentsatu dut, hau, eta aldi berean, eta hori baino lehen pentsatu dut. Eta zuk ez daukizu, baina ni daukat arazo bat eta jendeari ikusten diot animalia aurpegia. Bai, neupe Baina- irudikatu jot ja, gero. Esazu zaldia da zina, Ez, no te pega zaldia. irudikatzen azina. Bai, gustatzen zait, txikitatik. Bai, ibiltzen ginen, arre bat abiok zaldian ibiltzen ginen, eta iruditzen zait oso animali polita. Bai. Eta horregatik, zaldia. Bai. Horregatik bakarrik, Bere elegantziagatik, aurpegia, hankak, dan. Bai. Eta itxain, ze bigarren hori beukeu. Zango izu ze animalizaren. Bigarren galderi beukeu. Ah. Bueno, Ez que ez dut oso ondo ulertu. zein animale baino indar gehiago daukazula uste duzu. Ez que ez daukat indar askorik. Orduan, Bueno, moskito baino gehiago, bai. txoritxo batek baino indar gehiago. Vale. Vale. Bai. Itxuri hartu bitzegun animalixa batena. Adibidez, zaldia zuzara. Bai. Bai, zaldia zuzara ere bai. Jo, bakizton papu daukaz, Zaldixe ez du da arpeiz, ez? Ez que ikuste dio jendeari animalia aurpegia eta fruta aurpegia. Bai, nik frutiana geixa. Nik Xabier ikusten Madaria. papaya total. Albarikokea zara. Zu albarikokea. Nik papaya total ikusten. Albarikoke da. Bai. Bai. Eta animalixe ez da izin esango nuke. Eta animalixe behitu. Ugazixu. Ze da ugazixu? Zer zen Igela. ugazixu? Igela. Ez. Zuzara... Etorri zait oso panda bat, Bai. bai? Zergatik, entrañablea naizelako? Ez que ez dauka azalpenik, baina zara oso panda bat eta gero ere etorri zait nutria bat burura. Vale. Nutria eta oso Nutria panda. gustatzen zaizkit. Bai. Eta pandake bai. Pandak ere bai. Koalake bai. Pandak oso monixe di. Koala bai, eske, daukazu hori. Ostra, koala totale. Koala bai, koala da. Koala totala, Bai. Koala senarra da. Bai, Bai. hilea azten zaionean koala esaten dio, eta orduan ja pelukeriara joaten da. Vale, vale. Osea, ja koala Pelukerixa. Venga. Ai, ama. Aitzi, zuri eske bakizu zurikatu zaela. Ni surikato bat. Zurikata. za. Ez que zurikatu za. Bai. Eta ni zaldixe, vale. Zaldixe. Bai. Eta za animalixak baino inder geixa, nik inder gitxi deukete gixe esan. Nik ere bai. Eskutan mintzat, Bai, esango nik ere. neuke asko jota txori batek baino geixa. Inurri bat. Inurri bat. Bai, txoriak egan egiteko indarra dauka, egia da, gero Ja, pentsatu. ja. Bai. Xabier, Eskerrik asko, Xabi. eskerrik asko. Mil esker zuei. Gustora goza. Bai, oso gustoa. Bai. Mil esker gonbidapenagatik, Zuri, Zeuri. tortzeagatik. beste batean ere itzuliko gara, nahi batzuen. Bai, Ah, vale. bai. Perfecto. Oso ondo. Lehenago, Durangoko emakume hori gonbidatu behar Ah, bai, egia da. Ekarriko gu pasau Bai. kontaktu. Pasatu gaizuet. Vale? Hostia, oso ona da gai hori, Oso ona, Adinduen arteko Ekarriko gu hori. sexua. Eta sexua meloie da. adinduen Bai, artean. bai. Vale. Bueno, eskerrik asko entzulei ere bai, arpidetu, ez dakit zer, eskerrik asko agur. Jarraitzu Xabier Madaria gabe, jarraitzu gu, eta datorren aster arte. Bai. Agurka. Aio.